Ongi etorri baserri newsera, ezagutu ditzagun gaurko albiste nagusiak. Bihurri baserria zuzenean saioko aulkira itxatxita geratu da. Suhiltzaileak bere besapea eta eserlekua bereizten saiatzen ari dira. Lan inspekzio batek ezustekoan hartu ditu lehiakideak. Lan ordu neketsuak, estresa, bidegabeko kaleratuak, inspektorearen arabera, dena behar bezala. Azken orduko albiste bat, Kamilok ez zion Jokini agurra ukatu, soilik COVID protokoloak errespetatzen ari zituen. Auzolan probetan ere aforoa ez gainditzeko taldetik kanpo geratzen zen. Esneari laktosa kentzeko modu berri bat asmatu du Ainizek. 200 kilometro orduko abiadoran jaurtitzea. Bidanek eskerrak eman dizkio kaltzioa bere eskuko ezurretara zuzenean sartzeagatik. Talde gorriak hiriekin akroesport erakusketa bat prestatu du. Talde urdinaria eta dioten abantailarekin koreografia bat prestatzeko denbora ere geratu zaie. Zer da lehiakideek daukaten bola iletsua? Konspirazionisten arabera, bolak mikrofonoak dira, eta lehiakideek esaten duten guztia bertan grabatzen da. Baserri newsen azalpen zientifikoa aurkitzen saiatu gara, eta bolak Ilesia nigricans izeneko larbak izan daitezke. Euskal Herrian inoiz ikustatu gabeko lepidopteroak. Nike ez du oraindik auzolan probako zapatila berreskuratu. Inguruan aztarna batzuk aurkitu dira, baina oraindik ez dago susmagarririk. Norenak izango ote dira oin txiki hauek? Telmorenak akaso? Hauek izan dira astonetako baserri newsak, ondo izan eta gogoratu. Arratz gorri. Instagramen tabarra, baietz, oso iluna bar politxazola atzo Donostin, baietz, oso ondo, pesau.